Ei, Peru, olio a la rosa. Zer? Kontxerbak a la compresak. Ane, baina zertu zaiz ara. A ver, Peru, etxean teratu datorren asteazkenean ekimen solidarioa antolatu dutela piratek? Zer, Manutxaren kontzertu den egunean? Bai, baina hori eta askoz gehiago izango da egun horretan. Jai herrikoiak bultzatzeko sekulako egitaraua antolatu dute piratek. Eta arroza eta olioa zertarako nahi dituzte? Ba, egun osoan zehar, kursal atzekaldean, elikagai eta baliabide bilketa burutuko dute Donostia eta Saharan banatzeko. Eta zehazki zer eman behar da? Oliba olioa, azukrea, atuna, esne hautsa, dilistak eta konpresak. Primeran, banik denetik eramango dut.